Kirolagintza ikastolako LH3ko ikaslea gara eta gela Markos Kantineraren liburua irakurri dugu. Badakizuen nork idatzi zuen Markos Kantineraren liburua? Bai, arrazoia duzue, Patxi Zubizarretak idatzi du liburua. Patxi Zubizarreta Dorronsoro Ordizian jaio zen. 1974ko urtarrilaren 25an euskal idazle oso famatu da, eta Eskarabi auzoan bizi omen zela irakurri genuen gelan egindako ariketa batean. Guri liburua asko gustatu zaigu eta nahi baduzue irakurtzeko aukera duzue. Oso polita da eta gomendatu egiten dizuegu irakurtzea. Lan asko horregatik egin ditugu liburuarekin, baietz. Adibidez grafikoak egin ditugu, testua irakurri, denbora pasak, lore sortak, gonbidapenak idatzi eta Ordiziako martxa jotzen eta dantzatzen ikasi duen. Danborrada noiz sortu zen, oso argi ez badakizu ere 1913an jotzen da, lehen urtea. Urte horretan Santiago egunean egin omen zen, prozesio bat Santa Anaren irudi berriarekin eta bertan estreinatu omen ziren trajeak eta 500 zuzi baino gehiagorekin egin omen zen. Ez ohiko ikuskizun. Hori aipatzen da danborradaren baliozko lehen erreferentzia munduan, eta batek baino gehiago aipatzen ditu karrozak, konpatsak, erraldoiak, morroi. Gaur egun Ordiziako danborrada Santiago bezperan uztailaren 24an egiten da, eta Ordiziako martxa jotzen bukatzen. Poligonon hasten da eta ordiziar asko ateratzen dira danborrero edo barrillero Ordiziako beti argi bandari lagunduz. Ordiziako elkarteek izendatzen eta jazten dituztek kantinerak. Enparantza nagusian amaitzen da jendetzaz ingurua urtezu. Badakizuen nork asmatu zuen Ordiziako martxa? Bai, arrazoia duzue, Gurrutxagak asmatu zuen gure martxa famatua eta dagoeneko 100 urte baino gehiago ditu. Horregatik ea gustatuko duzuen prestatu dugun ekitaldia. Prest, aurrera orduan!